Zer gehiago? Bueno, jubilazioa hemos... Ni jubilazioa ederki. Osea, oso, bueno, lan salea izan zehaz. Bai, bai. Beti lanean, eta utzi behar izan zen lan egiteari. Pues behidan, nesen arrasan olako esan ziren, bueno, lana gutxi. Eta hemendik aurrea, hasi behar dugu, ateagoko gea. Eta beha, hile bete ni baino lehenua atea zan jubilatua. Ni zan ioten, bueno, nire zenarraki esan zieten, ez, Pepita, nola kontabilidadia eta kajak eta gauza diruen aldian ibilin zan, pues esan zieten, bueno, pues ez, Pepita, zu, hile bete, bueno, geldituko naiz. Gelditu nintzen, eta esan ziren, dimiziko beha jote zan, ondarra bira. Eta han ikustezun, gimnasia de mantenimiento ite zutela. Eta esan ziren, oi, Pepita, ikusi ez, zein behar deun, eunero, Andre bat genaukan etxian, nire amentzako eta segintzun, eta bueno, eunero, jongeako goea ondarra bira. Ingo ezun gimnasia de mantenimiento. Ni ondartzan ibiliko naiz, eta gero atzaldian, pues, ingo dugu pues, etxian, beste enkarguak itia, eta hola, pues ederki, hola ibil nintzen, eta ez naiz pena da etzen, Ikusi dugu bidaiatzen duzu. Bai. Oso zalea zarela. Ne gustatzen, zenarrakin dimiziko viajea nun, Kanariasetara, gero beste bat nun, Parisera, beste bat nun, Italira, beste bat nun, Portugalara, eta holaxe, eta esaten nun, hau da lotza, zer, ez dut ezautzen Bergara, eta manifua hemen Erroman nago, o bestia Portugalen. Teun batian, Arantzazura gura ala, nezen harrak esate zien. Nahi dezu sartzia Bergara? Ez, guazen Arantzazura, gero beste batian ikusiko ez Bergara. Baina, hogeian Bergara nihua. Así que, usten, gero ez naiz, gero egon du naiz alargunduta, pues Maritxukin ere launakin, jo naiz Israelera bibier, jo naiz Erromara nik beak ez zula ezautzen, ni bai, guazen berriz. Gero joan naiz Portugalera de bai, Galizira de bai, indet. Baina ez naiz joan Alemanira, Munika ez naiz joan oandikan. Baina horre parriten du, baina ez. Bai. Baina Miamira jo duzea. Eixo, egon du naiz Puerto Riken bakarri joan izan, eta esan nun, eta esango izutet, joan izan ondarre bitikan, eta eman nun nire maleta erropakin, eta beste maleta eman nun. 5 gaztakin. 7 kilo terdi bakalaua. Eta gero, naukan, hola bandolera bat, 6 botella arduakin. Hola eman itun, espostatzeko. Eta esan nun, bueno, pues, ja, joan izan, eta atakenio, kuadro bat nire lenguzuak intziena, nire lenguzuentzako. Honek intzuna, beste ari. Joan izan, eta esan, bueno, pasan itun betokilan, eta Puerto Rikon oso ona da, fronteran oitua izatia, joan izan, eta turroiare bai eman itun, nola zan eguarditako, esan zien gizonak, a ber, ustez, Suamerikan nabaldemazea, beste alde bat, beste tokatik nabaldemazea, beste aldea. Bueno, ¿usted qué lleva? Mire, señor, Sanillón, mire, aquí llevo un regalo, una pintura que ha hecho un primo mío para regalar a mi prima. Y aquí no llevo más que las cosas necesarias de Navidad, no llevo más. Siga usted. Gero, allí pasada pues esto, esan duen si Madriden pasaet esartxe esan, pino galdera bat inun azafatari, bat pertso bat eman zieten, eta jartzizten, a ber, milioi bat diro dolareten ematen nun. A ber, ematen nun lurra, ematen nun plantak, ematen nun, eta nik esan nion, aizu, hemen jartzen duena nik ez dut ematen, Eta milioi bat euro, milioi bat pestak, orduan peseta zian, milioi bat peseta dolaresetan nik ez daukatetan nola emangoet. Orduan, ez jarri ez ertxore. Ez que zerbait jartzen mezu, etorriko zaizkizu eta zakurra jarriko zaizkizu, tengu zuztu kristonak. Abai, ez nun esan, ez ertxore, ez nun jarri ez ertxore, joan itzan, usted, ikusi zuen, que lleva, no llevo nada, ya está. Eta, gizionarrek esan ziren, nada, pase por aquello.
ikusun union, han Madriden pasa baldin bat, hemen ez pasan izan, eta esan zieten. Nola eta, baina oain ezin dezu horien. Oain ezin dezu, oain ezin dezu botilak eman. Baina atzok Ajada Arrosak esan zien, bai, amaliteke botila bai, baina ez. Ezin da eman, bai, ezin dezu eman, eosita toki batian, baina gero pasata aduan hortan, hor han eosiliteke, baina eske Puerto Rikon eta hor ez dizute usten sartzen, eta zakurrak eta txorizua eta horiek ez dute usten, eta